Ausartu, osea, artizautzan zure burua ikusten baduzu edo sormenean zure burua ikusten baduzu, ausartu eta ekin. Pasaden urtean edo aurrekoan ezagutu nuen hemen Orozkoko proiektu berri bat, El Lirón Gris deitzen dena, Eli Perezena. Oso proiektu polita dauka, bera ilustratzailea da, baina gero pila gauza egiten ditu eta gainera inprenta tailer bat dauka, bai, hemen Olarten, Orozkoko auzo batean, eta niretzako oso proiektu polita eta tailer interesgarria dauka bizitatzeko modukoa. Bai, honetan pentsatu dut Aida Aizan. Ze bera buelta bat eman dio, bere familiako betiko negozio horri eman dio buelta oso interesgarri bat eta sartu da, ogi gainera eguneroko produktu batekin, baina kalitatezko produktu bat sortzen du eta kalitatezko produktu eta oso ogiari beste ikuspegi bat emanez. Sare sozialetan ezagutu nuen Extremadurako neska bat, ilustratzailea dena, baina ilustratzen du, bidaietan ilustratzen du. Hori da, nik uste dut, margotzen dugunontzat eta marrasten dugunontzat hori da bizitza idilikoa, ez? Bidaiatzen egotea eta bidai horietan margoak egitea. Niretzat hori da disfrutatzeko era aproposa. Alicia Aradilla deitzen da.